Nik Mondragon Unibertsitate aukera honun beste metodologia bat planteatzen dolako eta gaina dual esperientzia eskaintzen du eta esperientzia honek profesionalki garatzeizu ikasketa egiten aitzan bitarten eta gaina klasen emandako kontzeptu praktikan jartzeko aukera emateizu. Instalakuntzak eta bastante egokik iruditu zitzaizkiten eta gainea inguruko hainbat pertsona oso gustora dare eta behaiek honea etortza gomendatu ziaten. Bai ikasle aldetik eta bai irakasle aldetik bastante giro ona sortu da eta ondorioz ikasteko ingurumen bastante ona dauku klasen. Ikasteko modua oso praktikoa da, lehenengo unetik ikusi aldugu laneko munduari bihurtuta dagoela. Baita tailerrak berak dira lanaren simulakro antzeko bat. Salan adibidez egiten dugu salako lana, egon bar gara hor gu ikusten zelan dauz platerrak, zelan ipini behar diren, zelan egon bar gara komensalari ondo dagoen ikusita. Oso parte hartzailea, deneak talde lana asko nabaritzen da. Eta adibidez, lehenengo modulan argazkilaritza eman genuen, eta argazkilaritzan nabaritu zen asko hori. Oso praktikoa izan zela, dena egun guztia bosatzen genuen argazkiak atera, gaizki zagona zergatik, ez dakize, eta azkenan ikasten da askola. Talde lanak eta dinamika ezberdin egitei klaseko lanak egiteko eta orduan eskertu egiten da, ze zare den moztin azterketatan pentsatzen eta azkenen baita harremanak egiteko aukera emateizu eta oso giro honen egiten da lan. Gehien harritu diten gauza izan da PBL-a, ez bakarrik teorikoki erakusteko badazkigula gauzak egiten, azken finen horrekin praktikan jartzen dituzulako ordu arte ikasitako gauzak. Ematen zaizkigu oinarri batzuk, eta horren baitan guk hartuko ditugu erabakiak. Orduan ere hori etorkizun bati begira eskertzen da independentzia hori edo norbait pendiente ez egoteko ahalmen hori izatea.